Gaur, argazki serie bat egin dezazuen proposatu nahi dizuet. Hori bai, saia zaitezte, argazkiek denek ideia bat adieraz dezaten. Beste modu batera esan da, hartu ideia bat eta egin argazkiak ideia horren arabera eta zuen irizpideen arabera. Argazkiak zuri beltzean egin ditzazuen proposatzen dizuet. Gaia nahi duzuena izan daiteke. Gure aldetik, bideo honetan erakusteko honako gai hau aukeratu dugu. Gasteiz, 1181, 2001. Egingo dugun lehendabiziko gauza, gaiaren gaineko ahalik eta informazio gehien biltzea izango da. Ondoren, Gasteizko kaleetatik osteratxoa egingo dugu motiboak aukeratzeko. Motiboak aukeratu eta gero, lan praktikoari ekiteko moduan izango gara. Argazki seriea egiterakoan, kuadroa izango da kontuan izan beharko dugun lehendabiziko gauza. Bertikalki hartutako argazkiek sakontasun handia eskainiko digute. Horizontalki hartutakoek berriz, dekoratuari zabaltasun sentsazioa erantziko diote. Forma orekatuek edo nahasiek argazki pertsonalagoak lortzea ahalbidetzen dute. Egun lainotuetan ez da itzalik izaten, baina argazkiak distirarik gabeak ateratzen dira. Eurijasa baten ondoren, eguzkiaren izpiek kolorei distira bizia ateratzen diete eta hobeto nabarmentzen dira. Kuadroaren aurrealdean objekturen bat jartzen badugu, dekoratuaren sakontasun sentsazioa areagotu egingo dugu. Argazki kamera lurrean jartzen badugu edo eraikin baten goiko aldean, ikuspegi bitxiak lortuko ditugu, ohikoak ez diren ikuspegiak alegia. Gai edo ideia bakoitzari emandako irtenbideek eta ideia horiek erakusteko moduek argazkilaritzaren beste alor batzuk ikasteko balioko digute. Aldi berean, gure estilo propioa zehazteko eta finkatzeko ezin hobeto etorriko zaigu egindako lana. Zorte hon eta ekin beldurri gabe.